Bizkaitar arrantzaleak enbarkatzeko badaukaguz 8 itsasontzi hemen Bermion eta, bueno, lau Pasaian, lau Bermion eta, bueno, zuek ingelesa badakizute, eta patroia berdau 200 GT, 500 GT-ko limitazioarekin 7.000 euro. Lehenengo ofiziala 5.000, engrasadoreak 4.000 eta 300, eta gero marinero, kozinero dauka 4.000 eta 50. Honek kozineroko kursoa daukazute hygiene-eko kurso bat ingelesez, eta orduan, frantsesa badakizute asko sobeto aplikazioa egin orain, ziketik eta lanpostua da atxorintzat eta. Orduan, eskerrik asko zure denbora egin, eta ia hain eta nina azten bagara ipintza Bizkaitar arrantzale guztiek. Behar duguz bakarrik, 58 eta gero Frantzian daude beste 20 eta oporretan 10, beste 30, orduan 58, 100 gutxi gora berko duguz, eta patroia, lehenengo ofiziala, engrasadorea eta AB Cook. AB Cook, esan dudanez, izango da kurso de hygiene, eta ingelesa oso ona behar da. Hain eta harina egiten baduzute crew inspektoren aplikazioa, orduan lanpostua izango da biharrentzat. Eskerrik asko, agur.